Urdaibaiko organoak Jose Maria Egileor kontzertuen 15. edizioa ospatzen da aurten. Urremendi Landagarapen Elkarteak eta Arratzu, Bermeo, Busturi, Gautegi Sarteaga, Gernika Lumo, Ibarrangelu eta Mundakako udalek sustatuta. Bizkaiko Foru Aldundiko Kultura Saila eta BBK Fundazioaren babesarekin eta lektorile.comen laguntzarekin. Ekimena uztailaren 14tik abuztuaren 15 ospatuko da, eta eskualdeko hain baliotsua den ondare musikala aldarrikatzen du. Ze importantea da eskualde batek eta herri batek kultura zaintzea. Ze nik uste dut hor da gure espiritua, gure jarrera, gure nortasuna, eta proiektu enpresarialak egize da importanteak direla, bai horre joan etorri egiten dira. Baina gure nortasuna, ez da joan etorri egiten. Orduen nik beti erabiltzen dut bai nire etxe barruen eta bai hitzaldietan edo ordeak ari zenean kultura ez da gasto bat, kultura da inbertsio bat. Ondareari bizitasuna emon bilako eta erabilpena. Hori espadu goitzen ondarerik esteko etorkizunik. Aurton gainera, Mundakako organoaren mendeurrena ospatzen du. Edizio borobile da hau. Urte aurren ezberdinak ospatzen dugu zelako, eta beti bezala, geure ondare historikoa eta artistikoa diren organo hauen soinuak berriz entzuteko aukera daukagulako. Benetan, postasunez hartzen dugu. Uztailaren 14tik abuztuen 15era, Busturialdea musikakasa erraldaian bilakatuko da. Eskualdeko hain baliotsua den ondare musikala aldarrikatuz, eta geure historiaren lekuko diren organoak babestuz. Soinuak berreskuratuz eta afizioa sortuz. Busturialdeko organoak geure ondare kulturala dira. Eta honen adibidea, aurton 100 urte beteko daben Mundakako organoa bere urte aurrena modu berezian ospatuko dugu. Lehen aldiz, Urdaibaiko organoak, koro, organo eta txistulari bandarako musikalan bat agindu du. Gernikako musikaria den Jon Artetxe Bilbaoren eskutik. Lan hau, Mundakako organoaren mendeurrena ospatzeko kontzertuan joko da. Uztailaren 14 eta Gernikako Andramari Koralaren 40. urteurrena ospatzeko kontzertuan ere, uztailaren 15ean. Kontzertu bi hauetan, Hilarion Eslaba musikaria goraipatuko da. Horrela, Urdaibaiko organoak, Durangoko organo kontzertuen zikloak eta Nafarroako organo musikak, musikari honen musika gogoratuko dute bero heriotzaren 140. urteurrena dela eta. Karmele Burdain organista ezagunaren kontzertu omenaldia ere nabarmentzen da. Kontzertu hau, zikloaren azkena izango da, Mundakan, abuztuaren 15ean. Arteagan daukagu zelan da Maurizio Salerno, hau dator Milanetik, organista itzela, ile guztize programa italianoa, normala, eta dekogu gero bebai Busturian Eustaileko 14ean Fabio Matxera, bebai programa italiano musika. Stefano Pellini dator Gernikara, Mercedailen konbentura, eta gero Bermion 28ean daukagu Begotiako Ama Virginiako organista, hau da Miriam Zepeda, eta beren senarra klarinetea joatzen dauena, hor musika ederra bai egiteko. Hortik aparte dekogu beberai, gero Uztaileko 29ean Ibarrangelun, Daniel Oyarzabal Gasteiztarra, Gernikan Yusuru Iranaka, hau da Japoniarra, programa benetan ederra, ganera honek egingo dau alako komposizio berezi eder bat, Anders Darmana, hau da Noruegakue, eta entzungo dugu zelan da olerki batzuk, poema batzuk musikiara, hau da beste berezitasun bat egingo duguna aurten be. Eta gero dekogu Emmanuel Pelapra, hau dator Toulouse inguretik, eta Sonia Senpere, beren emaztea, sopranoa. Beste berezitasun aurten inoiz ez dugu ekarri ministrelak, ministrel bat da, ministrela. Honek diez jotzen ebanak kaperatan, eleizean instrumentoak, hau da bajoia eta korneta, honek instrumentoak 16 eta 17 mendekoak eta 18koak bebai. Eta hor eukiko dugu Busturian ministriles de marsias, bajoiak eta hor, gaur, nik uste dut gurin inoiz ez dugula erabili horrek instrumentoak inoiz, inoiz gudot ez dugula entzuten orain
urte eskotan, orain igual 5 urte edo 4 urte, bai, bara, azkenengo urtietan ez. Eta gero, dekogu, San Pedro Elizan Lumon, Ana Belén Garzian Giputzarra, neska galanta eta lagun ederra, eta berekin da alako programa benetan berezile Mijael Radulescu eta nahi jakingo dira aurtengo, bizi dizen kompositoreak eta musika benetan interesgarria. Eta gero azkeneko kontzertua dekogu beste barriro mundakan, aurten mundakan egiten dugu kontzertu bi, lehenengoz, Mendaurrena dalata, eta ganera kontzertu horretan egingo dugu omenaldi bat Karmele Burdainerik. Bestalde, esan bebai, bizita gidatuak egingo dugu zela, betiko lehen zaurten egiten dugu bebai, bi bizita gidatuak Gernikan, Mundakan, eta Busturin urtero lez. Eta honek diez, patrozinata lektorile enpresari, hori enpresa txiki horregaz,